Cocha.info. Bi urte daramagu Aurreskola Euskalduna larrikatzen hemen antxoainen eta udalak ez du kasurik egiten. Galde egiten diogun makoitzean zein neurri hartuko dituen eta zein epeetan, ba ez du erantzuten. Ordua, bueno, bitartean mantentzen du Aurreskola erdalereduko Aurreskola. Eta bueno, egoera honen aurrean euskaldunok bizi dugun diskriminazio egoera honen aurrean eta semealabak euskaraz ezin nahi ditugun gurasok bizi dugun diskriminazio gara honen aurrean, gaurko ekintza hau egitea erabaki dut. Horren ikusiko duzue eta bueno, espero dut udalaren aldetik erantzun positiboa egotea eta afera hau konponbidean jartzea. Hau